Saioa hasteko, Getariako txakolina jatorri zenaren mahats bilketa hitz egingo dugu. Zarauzko Rezabal upategia bisitatuko dugu, bertako belaunaldien arteko erreleboa ezagutzeko. Jarraian, Ordizia txapeldun gaztaleiak eta izango dugu albiste. Bertan, azken 10 urteotako irabazleek hartzen dute parte. Urriaren 15ean landa eremuko emakumeen nazioarteko eguna izan zen. Arantxa Iparragirre Sagardotegikoa nekazaritzarekin konprometitutako emakumea da. Amalarre abeltzaintzako ustiategia da. Denisek jarri zuen martxan 2015 urtean. Bisitan izan gara etxaldearen etorkizuna eta lan egiteko era ezagutzeko. Rezabal upategia Getariako txakolina jatorri izenaren barruan dago, eta 1986an atera zituen bere lehen txakolinak. 24 hektarea mahasti lantzen dituzte, guztien jabe ezpadira ere. Denera, 4 txakolin mota egiten dituzte. Ander Rezabalek eta Mireia Osinagak jarri zuten martxan upategia, eta gaur egun Maider alaba ere proiektuaren partaide aktiboa da. Mireia eta Maider lursail batera hurbildu dira, bertan lanean ari den lantaldea ikusteko. Aurreko egunetan neuria egin du eta lurra oso eze dago, baina eguzkiak eta beruak lana nahiko eroso egiteko aukera ematen die. Rezabalen konfiantza osoa dute mahats bilketako taldean, baita urte osoan beraientzat lan egiten duten pertsona guztietan ere. Maiderrek betidanik ezagutu ditu upategiko eta mahastiko lanak. Bere etorkizun profesionala garbi zeukan eta enologia ikasi zuen. Egitea esan udara, pixkat fresko izan da, eta orduan, matza pixkat berandu dator, baino egia esan guztua gaude, matza sano dator, eta hori, analizia egiten jungea buztu iraila ziratikan, eta hori, egia, partzelatikan partzela, matza biltzen. Osake, guzta. Mahatsa aztertuz eta dastatuz, mahats mordoak biltzeko puntuan daudela egiaztatzen dute lursail bakoitzean. Hemen daka ondana ondarra bizuri da, guk ondarra bizuri eta ondarra beltza kultibatzen dugu, eta adibidez hau izango litzateke adibide bat, bastante prietua eta kompaktua da ondarra bizuri, eta, adibide polit bat hau izaleike. Hori, egia da analiziak iten jute gara guztutikan, irailen, eta guain analiziak iten jarraitzen dugu, ikusteko ze partzela eta noiz jaso berdan. Eta, importantia ere bai da, azkenin probatzia, jakitia zenbateko azukria dakan, zenbateko graduakan, nitrogenoa eta hori dana, eta, analizi sensoriala ere bai, probatu eta ikusi una daula, ez? Lana egina badago ere, mahatsa biltzeko momentuan urduritasuna da nagusi. Ardogile guztiak irrikan daude, mahatsa sotoan ikusi eta prentsatzen hasteko. Egia esan postasun ondia sortzen digu, egia da nerbiok izaten diala, azkenengo momentuan igualdila honengo hon edo ez, baino egia da zoragarria dela, azkenen urte guztiko lan bat jasotzen dugu hilabete hauetan, eta egia da sentsazio hori sartzeko bodega eta usaitzia hori fermentazioko usaiak, aromak, asko posteit, eta txikitako nire rekuerdoak gogoraztizkit. Eguraldiak eragin handia du uztaren kalitatean, eta urtengoa urte zaila izan da. Dena den, mahastizaintzako lanek aurrera jarraitu dute Getariako txakolina jatorri izenean. Prestakuntzari esker eguraldiaren eragina murriztu daiteke. Urte osoan ardura handiz zaintzen dituzte mahastiak mahatsik onena biltzeko eta txakolinik onena lortzeko. Rezabalen parra eran egiten dute lan. Getariako txakolinean gehien erabiltzen den sistema da. Hemen erabiltzen dugu sistema, enparrado alto, da. Gure aitonetatik heredatu deun legado bada, eta egia esan, hemen inberdian lan guztiak, podatik hasi, desojatu, matza bildu, eskusin berdala. Guain egia da formazio gehiago daula, leheno baino,
eta hori egia esan oso gustu gaude gure ekipoekin, eta hortan egia, lanen segitzen. Anderren eta Mireiaren lana aintzat hartuta, Maiderrek izerdi berria dakarkio Rezabal txakolindegiari. Egia da, nire gurasoaietan ere aitona monai eskertu behar diotela hau dana. Txikitatik bizi izan dut eta azkenen hori bihotzien gehatzea. Nire lagunakin bai, beti txakolina eaten egon naiz, azkenen hori nire bizimoko parte handi bada. Eta hori egia da, ikasten egon naizela enologia, guain bai segitzet beste, enologiako beste parte bat bai ikasten, pixkat, enpresan asuntu ere bai iramateko. Eta hori nik uste azkenen nire gurasuai eta nire familiei aldiota ekarri ideia berriak, eta hori. Mahats mordoekin betetako kaxak traktorearen bidez zamatuz doaz. Mahats mordorik osasuntsuenak bildu arren, upategian beste hautapen bat egingo dute. Mireiak kontatu digu, hainbeste lan eta ilusioren ondoren, belaunaldi errelebua ziurtatuta dagoela ikusteak nola sentiarazten duen. Poz handia sentitzen dugu. Egia esan jarraipena izango duela jakiteak poza ematen digu. Proiektu bat du aurretik, eta ziur oso ondo egingo duela. Pandemia dela eta gehiago sartu da upategiaren gaian, eta esperientzia ona izan da berarentzat. Gai asko ulertu behar dira, mahastiko lanak, upategiko lanak, salmentak, kudeaketa. Esperientzia honek etorkizunean lagunduko dio. Upategian, Anderrek, ontzi aldaketan, iragazte lanean eta loien garbiketan diardu. Mahatsa prentxatu ondoren, loiak kendu behartzaizkio muztioari hartzidura hasi aurretik. Hartzidura hasita daukaten muztioak ere aldiro kontrolatuak dira. Mahatsa bilduta gero egiten duguna da prentsatu, eta prentsatuta gero pasatzen dugu deposito batutara desfangatzeko. Hortikan hartzen dugu likido garbia eta handikan irakitea pasatzen dugu. Deposito honetan irakiten nahi da eta probatuko dugu. Ikusten duzuen bezala, arrankatu du irakiten eta aurtengo usta berrian tankera hartzen nahi da. Eta hemen irakiten dago Hondarribi beltza gorrila egiteko, hor osatu da. Kolore polita, irakin berri hasita dago. Usai polita, elegantea, marrubiak. Goizeko lanak amaiturik, Anderrek, Mireiak eta Maiderrek txakolin eder batez gozatzen dute paisaia zoragarri baten aurrean. Hemen, Anderrek Rezabal txakolinaren historia eta markak aipatu dizkigu. Rezabalen historia da gurasoen ohitura zaharrak hartutakoak mantentzea denboran. Eta guk azeginan 1982an, eta horreneko usta ateak genduen 1986an, Mireiak eta Neonek. Eta handikan hori kultura hori mantentzea, jarraitzea eta hobetzea alba duguna. Eraten egiazena da txakolina, Hondarribi zuri, egunetik aneun, eta komentatzen egiazena da, eta usta da 2008koa, eta komentatzen egiazena da pixkat lehen urteko izan dakoa, baina mantentzea freskura eta fruta. Eta hau apartez daukagu gorria edo rose, Hondarribi beltzakin egindakoa, eta gero daukagu beste esango duke tirada baten berezia, harri izena duna, gu eginda dago Hondarribi zuri eta Hondarribi beltzakin, eta gero dago dagoarrena etxeko izarra, eta da espumosoa, Brut Nature, Hondarribi zurikin egindakoa, Blanc de Blanc, eta urtea orain kalean dagona da 18. Partida txiki bat egiten dugu, 2000-3000 botella.
Topa dezagun, datorren ustagatik. Aupa! Hirurek usta berriari egin diote topa. Laster txakolin berria dastatu ahal izango dugu ostalaritzan edota etxean. Getariako txakolinaren kalitatea bere historia luzeak bermatzen du, eta Maiderren eta antzekoen esenpluak jatorri izeneko upategietan zinez ugari etorkizuna ziurtatzen dute. Ordiziako lehiaketan Julen Arburua artzain nafarraren gazta izan zen txapeldun. Gainera, Julenek 3. saria ere eskuratu zuen. Ordiziako Joseba Insausti berriz zilarrizko dominaz jabetu zen. Ordiziako Euskal Jaietako gazta lehiaketa irabazi duten azken 10 artzainek hartzen dute parte lehiaketa honetan. Beraz, lehiaketen lehiaketa da. Ordiziako udalak eta Ordiziako Idiazabal gaztaren kofradiak antolatzen dute ekitaldia, jatorri izenaren laguntzaz. Julen eta Joseba beste artzain askorekin batera, belaunaldi erreleboaren etorkizun hurbila eta berehalako errealitate dira ardilatzen sektorean. Artzaintza euskal historiaren parte da, eta sektorearen etorkizuna ziurtaturik dago belaunaldi berrien bultzadari esker. Euskadin 18 urte daramatzagu landa eremuko emakumeen nazioarteko eguna ospatzen, eta oraingo honetan, online bada ere, Arkautiko zabaltegietan antolatu dute. Ekitaldian hizlariek eta mahai inguruko kideek hartu zuten parte, halere interesa zuten emakumeak internet bidez konektatu ahal izan ziren. Landa eremuko emakumeek protagonismoa hartu dute Euskadin, baina oraindik bide luzea dago egiteko. Bai, importanteena dena benetan da, urtean zehar egiten ari dian lana, nekazal emakumeak eta baita ere landa eremuan bizi dian emakumeen bizitza kalitatea hobetzeko egiten ditugune pausuak eta egiten dugune ekintza guztia, baina bai usten dugu baita ere importantea dela urtean behin, gaurko egunean baita ere, emakume horiek eta bere papera mai gainean jarri eta fokoa baita ere beraiengan egon dadin. Zergatik, uste dugulako gauzak asko betu direla zentzu horretan, baina hala ere gauza asko pendiente daudela eta oraindik lan handia daukagula aurrean. Landa eremuko emakumeek bizitza sozialean, politikoan eta publikoan betetzen duten zeregina azpimarratu da edizio honetan. Pilar Legarra, Asteasuko alkateak topaketan hartu zuen parte. Neri arlo politikoa tokatuko zaite jorratzea, alkate naizen einean, esperientzi bat badudalako bide horretan. Emakumeen partaidetzan, nire eremuan behintzat asko aurreratu dugu, esan behar da. Baina oraindikan bide bat badago, zeren presentziaik ez bali madakagu eremu publikoetan emakumea ez dago eta ez dugu ahotsa izango, orduan badakagu oraindikan nun borrokatua ere bai. Nieves Quintana, nekazari eta Akobiko presidenteak aurrekoen lekukoa hartzeko eskatu die gazteei, are indar handiago sartu ere. Quizá también es el momento. Hau aprobetxatu behar dugu. Ez da ematen zaigun aukera bat, berez dagokigun eskubide bat baizik. Une honetan, emakume gazteak behar ditugu bizitza publikoan, ardura postuetan. Denok dauzkagulako eskubide berberak, gizonek zein emakumeek. Denon ardura da. Esa responsabilidad. Arantxa eta Ana Eguzkiza ditugu Hernaniko Iparragirre sagardotegiko zuzendariak. 500 urtetik gorako baserri baten errelebua euren gain hartu duten bi emakume ekintzaile dira. Orain, sagarrak biltzeko kanpaina betean daude, oso une berezia da sagastietan urtebete lanean jardun ondoren. Denbora gutxi barru, sagar guztia prest egongo da sagardotegira eramateko.
aurten erruz dago eta deno dakigu zeudara pasa deun, eguzkia oso gutxi ikusi deu, eta orduan sagarrak azukre gutxi dauka. Azukre alkohola bihurtzen danez, alkohol bajuagoakoak izango dira sagarrak aurten, eta, bueno, hemen itxoiten ari gea eguzkia noiz ateratzen den sagarrak pixka bat gozatzen joateko. Baina, bueno, bildu behar ditugu ja, zatik bere denbora dute, azukre gutxiago gehiago uki, heldutasun garaia iritsi da, baridaden arabera batzuk bestea baino lehenago. Iparragirren prestatzen dituzten sagardoak jatorri izendunak eta ekologikoak dira. Jatorri izenak 100 sagar mota baino gehiago onartzen ditu, baina erabili ohi direnak askoz gutxiago dira. Bueno, bariedadeak guk etxean miketz asko erabiltzen dugu, gaziak eta miketzak. Landatuta moko asko daukagu, gure etxetik, gure goiko Montefrio baserritik zabaldutako bariedade bat da. Egia da, agian gehiegi landatu gendula eta azkeneko landaketetan gazieta eta beste bariedade batzuta joan gea. Kalitateko lehengaiak lortzeko eta sagardo onak egiteko, gero eta garrantzitsuagoa da sagardiak ondo zaintzea. Sagarrak heltze punturik onenean biltzea ere funtsezkoa da. Sagar moten eta eskualdeen arabera une ezberdinetan heltzen dira. Bueno, guk etxean beti pixkanaka jaso izan dugu. Astero lurrean zeudenak jasotzen, eta gainekoak lehenengoenak gazienak edo gozoazanak astindu eta ja botatzen. Eta azkeneako beti utzi ditugu moko eta atzeratuenak. Orduan beti saiatu gea sagarraren erritmoa, heldutasun erritmoa errespetatzen. Sagar guztien parte txiki bat dagoeneko bilduta dago. Gainera, sagasti urrunagoetatik sagar berriak iristen zaizkie. Hauek zehazki zarauzkoak dira. Akatsen bat daukatenak baztertu egiten dira, lehen hautapena sagastian bertan egiten bada ere. Lasaitasuna handia da ikustea sagarra hemen dagola, ezta? Zuhaitzean ikusten dezunean, zuhaitza suposatzen du itxaropena, baina beti daukazu kaskabarra edo zerbait etorriko dela, eta ja garai honetan esaten duzu agian zenbat lan daukagun aurretik eta ea denbora ematen digun garaiz biltzeko, eta hemen ja bildua dago eta badakizu segitun tolarea joango dela. Sagardoaren mundua zarago, Arantxarekin solasean aritu gara. Pertsona dinamikoa denez, Arantxa Gipuzkoako sagardogileen elkarteko buru izan zen, eta gaur egun Euskadiko nekazaritza ekologikoaren kontseilu arautzailearen buru da. Lan gehiago da, baina bere ideiekin engaiaturik dago. Koherentzi kontua da. Da borrokatzea sinisten dudan nerekiko, eta 8 urtetan izan du nintzen Gipuzkoako sagardogileen elkarteko presidenta, orduan Euskal Sagardoa atera gendun Euskolabelan barruan, eta izan zen gaur egun jatorri deitura dan atea bezala, ezta? Eta, ja da laugarren urtea betetzen daramat ere Euskadiko nekazaritza ekologikoaren presidenta bezala. Koherentzi kontua da, sinisten dudanaren alde borrokatzea. Sagardoaren eta ekoizpen ekologikoaren sektorean lidergoa hartuta aurrera egiten duen emakume eredugarria da Arantxa. Horrelako adibideak gero eta ugariagoak dira gure herriko lehen sektorearen ardura postuetan. Emakume izateagatik ez, euren balioengatik baizik. Gauzak asko aldatu dira. Gaur egun emakume gehiago dago ikusten ditut bileretan, komisioen batean gehienok emakume ginean, gazteak emakumeak gehiago ari dira azaltzen, baina gaur egun oraindik gertatzen da, badaudela sagardotegiak jabea emakumea dela eta aurpegia senarrak ematen du. Baina,
gutxiago. Gaur egun gaina ikusten dut ere etxen bat obesten emakume izateak eta aizpak izatea, alabak, oso motibo zea dela edo harro egoteko motiboa arrazoia. Emakumeen errealitatea gero eta anitzagoa eta beharrezkoagoa da, eta landa eremuko emakumeen egunaren helburua hori dena ezagutzera ematea da. Euren balio, dedikazio eta konpromisoagatik emakumeek lehen sektorean ere protagonismoa irabazi dute. Ernio aldera joz, Bidania herriaren gainean izarre txiki baserria dago. Larrez eta baso zinguratuta, baserri hau Amalarre ustiategiaren egoitza da. Denis Lopezek jarri zuen martxan 2015 urtean. Denisek 14 urte daramatza Bidanian bizitzen eta denbora horretan lehen sektorera hurbilduz joan da, bere etorkizuna nekazaritzarekin eta abeltzaintzarekin erabat lotu arte. Sektorean sartutako gazte bat da, eta aurten bere arreba Amaiur Garaizarrek bat egin du proiektuarekin. Ustiategiaren jarduera nagusia abeltzaintza da eta gobernatzen dituzten arrazak deigarriak dira, Angus eta Galloway. Bi arraza horiek eskoziarrak dira, oso ondo egokitzen dira Bidaniako eguraldira eta orografiara eta ez dute ukuluratzerik edo elikadura osagarririk behar. Abeltzaintzari buruz daukagun kontzeptuaren barruan bi arraza sartu ditugu, Galloway eta Angus. Eskoziarrak dira, eta haragi arraza modura oso emaitza ona ematen dute estentxiboan. Bazka oso ondo aprobetxatzen dute, oso ondo bihurtzen dute haragi. Horregatik haragitarako onak dira. Gainera, gobernatzen eta erditzen errazak dira. Amaiurrek beti lagundu dio Denisi. Aurten, bera ere lanean hasi da etxaldean, eta esperientzia oso ondo baloratzen du. Aurten sartu naiz proiektun, baina egia da, hasieratik nahola egunero laguntzen naholako ez. Betitan ikan baserrin laguntzen egon naiz, eta zatik ez eman pauso bat gehiago pixka bat proiektua haundituz, nire biharko egunen bertatik bizitzeko nire bai ez. Eta momentuz oso guztua. Abereak urkaiko nil, loteak euren instalazioetan ontziratu eta produktuak zuzenean saltzen dituzte. Euren salgaiak eta lan eredua ezagutzera emateko ezinbestekoa da sare sozialak erabiltzea. Amaiur arduratzen da horretaz, abeltzain aritzeaz gain. Salmenta zuzena egiten dugu, 5 kiloko paketetan, eta pakete daude osatuta denetik pixkatez, haragi egosie, xerrak, txuletak, garrantzia handia dauken parte bada hori ez, gaur egun batez sare sozialetan daun aukera hori ematen dizu gaina, akusteko atzetik daun historia guztie, da eskapareteko moduko bat ez, eta nire jakintzakin pixkat ja hasi naiz hori aurrea ematen baitare ez. Abeltzaintza estentxiboaren eredua ekoizpen ekologikoaren benetako kontzeptuarekin lotuta dago. Horretarako, ingurunean erabat integratuta egon behar du eta animalien ongizateari eman behartzaio lehentasuna. Ekolurren daude eta hilabete gutxi barru egiaztagiria lortuko dute.
Bestalde, bi arraza hauek eredu ekologikora oso ondo egokituko zirela iruditu zitzaigun. Egia esan, gure asmoa hori izan zen hasieratik bertatik. Behiak beti larrean edukitzea. Bestalde, salmentei begira, gure aldeko puntu bat izango zela pentsatu genuen. Beraz, eneeken sartzea erabaki genuen salmentak handitzeko. Trantsizio fasean gaude. Abenduan 2 urte beteko ditugu eta ziurtagiria emango digute. Amalarreren jarduera nagusia abeltzaintza da, baina Denis eta Amaiur ekintzaileak dira berez, eta dagoeneko proiektu berriak dituzte begiz jota. Baserrian haragia ontziratzeko lantegi bat, mendiak garbitzeko ahuntz azpigorriak edota baserri turismoa. Ideia hauetako batzuk martxan dira jada. Gure etxaldearen jarduera nagusia haragia hazienda eta salmenta dira. Baina beste jarduera batzuk ere baditugu. Esaterako, 3.000 metro kuadroko lursail batean Tolosako babarruna ekoizten dugu. Eta etorkizunari begira, turismo baserri bat zabaltzeko asmoa daukago. Horrela, bisitariek gure lanarekin interaktuatzeko aukera izango dute. Alde batetik, etxaldea handitu eta dibertsifikatu, eta beste alde batetik, familia izaerari eta tamaina txikiari eutsi. 25 hektarea larre eta 75 abelburu dituzte guztira. Erditutako behiak eta erditzear daudenak urtean pare bat hilabetez ukuluratzen dira, baina gainerako guztiak ez dira ukulutik pasatzen. Larreko belarra eta zuaina besterik ez dute jaten, gizengarririk ez. Abeltzaintza eta ustiatze kontzeptu honi jasangarritasun energetikoa gehitu nahi diote orain. Hori delata, eguzki plakak jarriko dituzte baserria energia zera bat hornitzeko. Galloway arraza oso hotzana da eta erraz gobernatzen da. Oso zaintza gutxi behar du, eta inlandaterra denez, ez Denisek ez Amaiurrek ez dute inoiz laguntzarik behar izan erditzeetan. Oso arraza rustikoa da, hankamotza ditu, muturra txatoa, eta hile luzea du. Eta hile luze hornien esker, neguan ez doain beste grasa galtzen. Eta oso errez manejatzen da ez, oso karakter lasaia daka. Hasieran batzuk bai uste zuten, bufaloak ekarri genituela ez, baina denborak nik uste ja ohitu dela, ez dela hain arraroa edo. Abere guztiek lepokoa daramate. Denisek mugikorraren bidez bazka eremua mugatu dezake, eta markatutako eremutik ateratzen saiatzen badira, atzera eginaraziko dien txistu bat entzungo dute. Hori aurrerapen handia da, bai abereen ongizaterako, bai abeltzainen bizi kalitaterako. Koilare hauei esker, larreak eta itxi behar izan gabe, beste zelei batzuetatik eta mugitu ditzazkegu, beste terreno mota batzuetatik eta baita behiaz aparte, gero hauntzaekin errexagoa izango alako manejoa ez, eta beste aldetik lokalizatuta dazkau, GPS ditartez, orduan baten batek alde iten badu edo zen gauza, ikusi dezakegu eta horrek lasaitasun handi ematen du ez, askoz kontrolatuko daukeulako. Amalarre bi ekintzaile gazteren apustua da, nekazaritza eta abeltzaintza eredu jasangarri batean sinesten dute. Ideia berriz beteta daude eta ideia horiek praktikan jartzeko gogo eta ilusio handia dute.